Unitate didaktikoaren edukiak eta jarduerak sortu ditugunez, ikasleekin interakzio bideak ezarriko ditugu. Lehenik eta behin, abizu edo berrien foroa dugu. Berrien foroa ikasgela bat irekitzerakoan berez agertzen zaigun elementua da, eta irakasleek soilik izango dute bertan idazteko aukera. Ikasleek ezin izango dute ez idaztzi ezta erantzun ere. Beraz, laburbilduz, irakasleek bakarrik bidal ditzakete mezuak, eta, gainera, ikasle guztiak harpidetuta daude. Laster menuan harpidetzak aukeraren gainean sakatuz gero, harpidetza behartua ezarrita dagoela ikusiko dugu. Beheko zerrendan ikus daiteke ikasle guztiak harpidetuta daudela. Gainera, beste foro batzuk gehitzeko aukera dugu. Adibidez, beste foro bat gehi dezakegu 0 moduluan. Zalantzetarako foro bat izango litzatekeena. Kasu horretan, ezarpenen formularioan, foro mota eremuan erabilera orokorrerako foroa aukeratuko genuke. Hau da, ikastaroko partaide guztiek eztabaidak ireki ditzakete. Ezarpenak, formularioan beste aukera batzuk daude eskuragarritasuna ezartzeko, edo mezu kopurua mugatzeko adibidez. Foro honen kasuan, ez dugu aldaketarik egingo ezarpen aukera horietan. Latermenuko harpidetzak atalean ikus dezakegu, besterik adierazi ezean, harpidetza aukerakoa dela eta, logikoa denez, kasu honetna, oraindik ez dagoela inor harpidetuta, sortu berri dugulako. Interesatzen bazaigu, harpidetza automatikoa ezar dezakegu. Horrek esan nahi du hasiera batean ikasle guztiak harpidetuta daudela, baina harpidetza hori beraiek desaktiba dezaketela. Hirugarren foro bat sortuko dugu, talde lanerako foro bat izango litzatekeena. Komunikazio bidei eskainitako moduluan gauden arren, foro honetan kalifikazio aukera gehituko dugu. Baina kontuz, ez jarduera guztietan dugun, kalifikazioak, aukera zeinak mezu bakoitza kalifikatzeko aukera ematen duen. Oraingoan, foro osoko kalifikazioa izeneko beste atal hau erabiliko dugu. Mota izeneko menu zabalgarrian, puntuazioa aukera hautatu, eta zereginaren kasuan egin genuen bezala, 10 ezarriko dugu gehieneko puntuazio gisa. Ondorioz, gainditzeko kalifikazioa eremuan 5 bat markatuko dugu. Orain, foroaren ezarpen komunetan talde modua zehaztuko dugu, taldeak ezin elkar ikusi aukeratuz. Aurretik talde batzuk sortu ditugunez, hemen 2 eztabaida bereizi izan ahal izango ditugu. Oraintxe bertan ikusiko dugu, aldaketak gorde eta erakutsi ondoren, izan ere, irakasle gisa, zabalgarri hau ikus daiteke talde bakoitzaren espazioen artean mugitzeko. Eztabaidarako gai bat gehi dezakegu, eta kopia bat argitaratu talde bakoitzarentzat, hau da, mezu hori bera izan dadila taldeetako eztabaiden hasiera. Taldeak behar bezala ezarri badira, ikasleek ez dute menu zabalgarri hau ikusiko. Eta taldeko gaien barruan beste eztabaida bat gehitzeko aukera ikusiko dute soilik. Azken foro batekin amaituko dugu. Aukerakoa da demagun gairen bati buruzko eztabaida bat sustatu nahi dugula. Kasu honetan zabalgarrian erakusten diren beste foro motetako bat aukera dezakegu. Garrantzitsua da aukera horiek existitzen direla jakitea eta baliagarriak izan daitezkela dinamika jakin batzuetarako. Eztabaida bakarra aukeratuko dugu hemen. Ondokoa izango litzateke hasierako mezua. Foro mota honetan ezin ditugu taldeak erabili. Gorde eta erakustean ikusten dugu hau izango dala mezua, eta hortik aurrera eztabaida bakarra dagoela. Egia da mota honetako foroek asko laguntzen dutela egun batzuk, astebete edo pixka bat gehiago iraungo duen eztabaida izatea nahi dugunean. Azkenik, foro moten barruan, interesgarria da galdera eta erantzunak, eta foroa aipatzea. Kasu honetan, mezu bat bidali behar da beste parte hartzaile batzuen galderak ikusteko. Adibidez, galdera bat egin daiteke eta erantzun zuzena lortu duena saritu. Irakasleek bakarrik has ditzakete eztabaidak. Honekin foroei buruzko azalpena osatu dugu. Eskerrik asko.